Amaikak eta 53 minutu, pronostikoak beteta, Xabi Rekaldek 22 eta 13 irabazi dio Josu Eskirozi Bastidan jokatutako buruz-buruko B-serie txapelketako final zortzirenetako lehen kanporaketa gogora ezagun Josu Eskirozek gaur izan duela lehen norgehiagoka txapelketan, aurretik binakako txapelketan Amian orekin batera playoffak jokatu zituzten, baina bertatik zuzenean kalera joan ziren, eta Xabi Rekaldek berriz aurre kanporaketa bat jokatu behar izan zuen, orain 2 aste, Zumarragan, eta kasu horretan, Beñat Apezetxearen aurka irabazi egin zuen eta horren ondorioz, buruz-buruko B-serie txapelketan sartzeko txartela eskuratu zuen. Partida ongi hasi da, Xabi Rekalderentzat, lehenengo bi tantoetan apur bat urduri ikusi dugu eta hor gainera izan du, une garrantzitsu bat bere lehen sakea luzeegi atera baitu eta badakigu Rekalde profesionaletan hasi berria da, jada hilabete batzuk badaramazki ere orain gutxi egin zuen debuta Dimako aurrelariak eta orain berriz, lehen buruz-burukoa, doai handiak dituen pilotaria da eta badakigu hor beti presioak bere papera jogatzen duela. Hala ere, bikain erreakzionatu du eta Eskiroz oso ongi mugitu du. Sakea onak egin ditu, ez du sakea asko egin zuzenean Eskiroz pilotari langilea eta gogorra baita eta buruz-buru beti berea ematen duena eta aurkariari lan asko ematen dizkiona, baina gerora piloteoan jakindu Eskiroz alde batera eta bestera mugitzen eta hori zen funtsezkoa Rekalderentzat. Eskiroz azken finean kantxan gune konkretu batean baldima zuen eta ezpazuen mugiarazten oso zail izango zuen eta gainera Rekalde bezalako pilotariek askotan defentsan ere sufritzen dute, baina aipagarria iruditu zait Eskirozek defentsan aritzera behartu duenean bere ahal hori Rekaldek erakutsi duela. Zenbaitetan pilota zaietara iritsi behar izan da, baina hor ere abila da, dejadak egiten, efektoarekin oso tanto politak egiten ditu, postura asko maneiatzen ditu, hormabikoarekin ere edozein modutara eta horiek baliatu 10 eta 3 aurreratu da Dimako aurrelaria, baina gerora kosta egin zaio, Josu Eskirozek sake hartu duenean sakean nahastea lortu du eta Xabi Rekalde apur bat nora ezean ibili du eta presioa sartu dio hor pare bat sake eraman gabe utzi ditu eta une kritikoa bizi izan du 11 iritsi baitira eta 12 eta 11 aurretik iritsi da Rekalde hor Eskirozek kanpora bota duen dejada baten ondorioz, baina hor une kritikoa bizi izan du, baina tinko mantendu da zutik eta horren ondorioz hortikan aurrera 13 joan dira, baina hortikan aurrera nagusi izan da, ikusi dugu, jada, partida aurreratua zioala nik uste lasaitu egin dela, Rekalde lehen etenaldira aurretik iristea ere nik uste funtsezkoa izan dela beretzat eta gerora Eskiroz baino gehiago izan da, ikeragarri behartu du Makirria Inezkabardeko pilotaria eta ezin da esan, 22 eta 13 irabazi du, ezin da esan kostagabeko garaipena izan denik, baina gauzak oso ongi egin behar izan ditu. Oso ongi egin behar izan ditu. Azken finean Josu Eskiroz esan dugu, bideo hasieran ere, beti dena ematen duen pilotaria da, pilotari oso egonkorra gutxi galtzen duena, eta Xabi Rekaldek behartu du eta azkenerako ongi irabazi dio eta meritu handiko garaipena gaurkoa Rekalderena. Honen bestez, Josu Eskirozek agur esan dio txapelketari eta orain udako torneoetan eta partidetan eta jarri beharko du fokua Makirria Inezkabartekoak oker handirik ezean behintzat eta Xabi Rekaldek berriz sari bikaina helburua lortu du, bera espezialitate gogokoena eta egokien ematen zaiona buruz-burukoa eta B-serieko 8 onenen artean hortxe izango da Dimako aurrelaria urten. Gogoratu beraz, Rekaldeko 22, Eskirozek 13, Bastidan.